Ba, hortxe, aurtengoa gainera edizio borobila izango da, 20. Delako, eta bertara 28 lan aurkeztu dira, horietatik 7 aukeratu, eta guk, pixkanaka, ondorengo egunetan ere aletuko ditugu horietako batzuk, baina gaur estreinatzeko, Aneko Estada daukagu hemen, arratsaldeon, Ane, zurea baita aukeratuetako bat. Lehen esan dut, ez da, zenbat falta da, galdera hori normalean autoan gurasoekin doan umeari leporatzen diogu, baina beste testu inguru batera ekarri duzu galdera hori, ez da? Bai, nik ekarri dut nire film laburrera, izegura ematen diolako nire lanari, eta, bueno, film labur honek hitz egiten du bortzaketa baten inguruan, orduan testu ingurua oso desberdina da, bai. Bai, horri ikusi ditugu gainerako lanekin batera, baina iruditzen bazaizu hizketan hasi aurretik, zurearen puskatxo batera ikusiko dugu, gehiegi deskubritu gabe, baina ikusi zer nolako pelikula puska egin duen Aneko Estak. Egin piti bat, mese? Urte oso adarama zurrela, erosi tabakoa, ja, hombre. Ze urte, bete, juergetan bakarrik erretzen dut da. Kesu normales. Venga, pasa tabakoa. Artu tabakoa. Pasa ez un idea. Eskerrik asko, gainera ez daukat erosteko dirurik. Ba, erosteko diruan eba duzu, hasi lanean. Batzuk ezin du hori egin. Zergatik ez? Ikaslearen bizitza, badakizu zer dan hori? Bueno, etorkizuna izateko ikasi egin behar da. Ta? Zer da etorkizuna izatea? Hori? Ba, gustatzen zaizun horretan lan egitea, ez? Segi ametxetan, maja. Lana da eta punto. Horregaitik ordaintzen dizute. Kapitala, kapitala. Kiere ser tu propio jefe. Horri guztien ditugu, ez da, Ane, hainbat galdera egiten ari direla, kartetan ari diren bitartean, ez? Asesinon, jolasten ari dira. Ez da kasualitate gutxa izango, ez? Jokua hori aukeratu izan ere. Ez, justo flashbacken bitartez egiteko film laburra da, eta alderatzen da denbora guztian karta jolasa, eta aste buru horretan gertatzen den... Zerbait gertatzen delako, ez, arrastoren bat eman dugu, ez dugu gehiegi zehaztuko, baina bai, begibistakoa da, eta irudietan ikusten da Maria Redondo, ez, goazenen eta ezaguna eginden aktorea dagoela hortxe. Besteak ari dira jolasten, giro atseginean, edo behintzat ikusten da, bueno, ongi pasatzen ari direla, baina Mariaren begiradak esaten digu hor, zeo zer badagoela arraroa zebera ez dago, burua behintzat ez daukan. Ez. Bera dalako protagonista eta, bueno, berak bizitzu belako momentu horretan ezin egon hori eta guztiatu gara ezin egon hori ikuslari transmititzen Mariaren pertsonaia ibilbide osoan lagunduz. Bai, ze abia puntua, ez, bidai batez ari garen ez, eta horra autoan ere ikusi ditugulako, aste buru pasa edo, lagun talde bat joan da, ez da, ba, prinsipioz ondo pasatzera, juerga batera, testu ingurua beraz hori da, ez, aisialdiarekin lotzen duguna, dibertsioarekin, ongi pasatzearekin, baina hor batzuetan, ba, gertatzen dira, gertatu behar ez direnak, ez, eta askotan gainera, aitzaki horrekin gertatzen dira ere, gertatzen direnak, ez, ba, bueno, edan danegoen, edo alakoak ere, izaten dira, baino ikusten da hor dibertsiotik gutxi, Mariaren begira da. Bai, eta hori dabe bai apurtu bat zalatu nahi izan duguna. Jartzen direla aitzakia batzuk, justifikatzeko asmoagaz, justifikatu ezin den gauza bat orduan. Bai, zezuek eta iragarkian ere ala diozue, ez, makina bat galdera egiten dituzue, airean uzten dituzue, ze batzutan badaukagu joera, pentsatzea, gaizkile bat dela, baina gure ondoan ez dira gaizkileak. Gure ondokoak beti dira, gure anaiak, lagunak, adiskideak, eta beti dira jatorrak. Baina jatorroiek ere egiten dituzte bestelakoak. Eta gero, hor barru borroka bat egongo da, ez da? Azken finean, errexagoa da larrutzea ezaguna den bortxatzaile edo gaizkile bat, baina ez da inerrexa zure alboan dagoen hori larrutzea. Bai. Horregaitik ere hartu zen erabakia pertsonaiek izena ez izatekoa crowdfundingeko web orrialdean jartzen genuen bezala edon hori izan daitekelako bortzatzaile eta edon hori izan daitekelako bortzatua. Bai, ze kasu batzutan gainera bortzaketa oso garbia da, ez? Eta bai biktimarentzat eta bai ingurukoentzat. Egia da, terreno labainkorra dela, ez, ze bortxaketak denak dira bortxaketa, noski, baina kasu batzuetan jendeak zalantzarik ez du, ez. Beste kasu batzuetan berriz, bortxaketa hori edo finagoa izan daiteke, ez, eta hor pentsatzen dut biktimari berari ere batzutan zalantza sortu dakiokela, ez da, izan da, ez da izan,
Claro, guri erakutsi izan digute bortzaketa bat dela baimendu ez den sexu harreman bat eta sexu harreman bezala beti ulertu izan da sarketa dagoen sexu harremana. Orduan sarketarik ez badago askotan zaila da ulertzea bebai bortzaketa bat dela. Orduan bueno, horri ere bueltaratzuko eman dizkiogu. Zuk esan duzu. Gai ausarta aukeratu duzu, aginkada eman diozu ez, esan bezala, bada beharrezkoa den gaia, baina era berean kontu zibili beharrekoa, ez da? Horrek ez zaiuzte beldurtu? Hasieran bai. Hasieran bai. Asko. Nik idatzi nuen gidoiaren lehenengo bertsioa eta aurkeztu nion lantaldeari, eta lantaldearen lehenengo erantzuna izan zen joan ez beldurra. Ez dugu jale honetan sartu nahi. Baina ni oso eskertutanago azkenean danon artean erabaki genuelako aurrera jarraitzea, eta bueno, beldurtuta, ni barne, alizan genuelako gure erara ondo egin edo hori pentsatu nahi dugu.